Bi aste faltan Baionako bestak asteko programa ofizialaren ondoan alternatiboa ere aipatuko dugu. Done Jakue bidearen ondorio ekonomikoa, Donibane Garazien berean urtean 1,5 euro pasa. Euskal Eragilean elkarlan gunea, Euskara ardatza duten 6 elkarte bildu eta Baiona txikian kokatua den lan egiteko gune berria ireki dute, geroari begira elkarte gehiagok egitasmoarekin bat egitea nahi lukete. Arratsaldeon Baionatik udako merkealdia hasi da gaur, baina oroak giro hitza, inflazioa eta politika giro nahasia dela eta halere, ongi etorri deneri. 15 egun barru hasiko dira Baionako bestak eta herriko etxeak programazioa aurkeztu du aldaketaz beteta datorren edizioa. Évidemment des dates qui sont les plus spectaculaires mais qui ont été obligatoires. Handiena noski data aurreratzea behartuak izan garelako, baina aurten zuzeneko musika lehenesten saiatuko gara, batez ere egunean zehar. Eta azken urtetan hasi dugun bide beretik, banda, txaranga, koru eta barren presentzia handiagoa izango. Va prendre encore plus d'ampleur. Data bakarrik ez, beste hasierako zeremonia ere aurreratu egingo da arratsaldeko 5etara. Besten ere muan sartzeko 15 euro ordaindu beharko da asteburuan eta zaldiko maldikoak ere leku zaldatuko dira eta data aldaketaren ondorioz azken eguna ez da Iruñako eguna izango. Bien sûr, on regrette que ces 4 jours coïncident avec le dernier jour des fêtes de Saint-Fermin. Aurten Sanfermiekin bat egingo dutelako Baionako bestek, baina honetan lehen gora itzultzea espero dute, ohiko datak berreskuratuta. Aurten gogoratu, uztailaren 10etik 14 ospatuko direla. Zizpa gaztetxeak beste alternatibo errikoi feminista eta euskalduna aurkeztu berri du Baionako beste ereduaren aintzinea. Izan ere, uste dute erasoen kontrako lanketa eta euskararen presentzia ez dela aski. Ostiralean, urtero bezala, gero hori dira gehienak tokiko taldeak dira, izanen da EGTZ eta kolektiboa, dela rap tailera Zizpa, Zizpa gaztetxean sortu den rap taldea, Maskak taldea ere, dela Ipar Euskal Herriko talde berri bat, eta beste hainbat. Gaztetxeko kideak beste kolektibo ezberdineki batera, ohartu dira, Baionako bestak ez zirela jasangarriak biztanleentzat, eta horrenkari 2022 kolektiboa osatu dute. Kolektiboaren helburua izan da herrikoetxearekin negoziatzea 10 proposamenen inguruan, hori bestak jasangarriagoak izan daitezen. Eta azkenean 10 proposamen horiek onartuak izan dira, beraz, aintzinamen du pixkat izan da. Tartean, aplikazio berri bat, besten guneak non diren jakiteko, erasoen kontrako guneak barne. Era berean, gune bakoitzan erreferenteak izanen dira, besta onki joantatik. Hala, lanean txikituko dutela behetsi dute, hobekuntza bat izatearen helburuarekin. Euskarak badu arnasgune berri bat Baionan. Euskara ardatz duten 6 elkarte batu eta elkarrekin lan egiteko espazio bat sortu dute Baiona tipian. Coworking espazio bat, baina ere da jaiten aldugu Euskararen lokala edo Euskararen etxea dela ere, baitu ere erakusleio funtzio bat. Lokala estrategikoki Baionako sartzean da, ageri da, ikusten da, eta nahi genion beraz Euskarari leku bat ere eman. Orokorrean esango nuke Euskara Baionan nahiko getifikatua dagoela batez ere auzo hontara, eta badakigu denek prezioak eta lokairuak igotzen ari direla asko, eta Euskara azkenan lekua galtzen ari da plaza hontan ere, eta modu batzen Euskarari bere lekua itzultzea gero handitzen segitzeko, espero dugu. Lekua zergatik garrantzitsua den aipatu du plazara elkarteko kideak. Euskarari leku edo Euskararen etxea edo Euskarari leku bat ere ekartzeko eta baigira hainitz Euskararentzat elkarte desberdinetan ari girenak lanean bakotsa bere sokoan, bakotsa bere etxean. Hor zen aukera denak elgarrekin ere espazio baten sortzeko eta berdin proiektu baten elikatzeko egiten ditugun beste proiektu ez gain.
Momentuz, Plazara Elkartea, Topagunea, Euskal Konfederazioa, Bigabai, Euskal Hedabideak eta Bada Komunikabideak parte hartzen dute egitasmoan. Gazte hedabideko partaideak ere pozik daude proiektuan parte hartzeaz. Bada, hasi zen dena apartamentu batean, Baionan, denak pixukideak ginen, baina gero denborak egin du batzuk urrunduela proiektutik eta beste batzuk mugitu garela etxetik. Eta azkenean da pixkat modu bat berriz bada dena zentralizatzeko eta ez gure bizi pribatuak zapalduz. Aspalditik bilatzen ari ginen lokal bat, eta poz handia eta lasaitasun handia izan da, eta dena etxetik egiten genuen denek, eta komplikatua da edabide bat ola eramatea. Geroz eta elkarte gehiagok gunera hurbiltzea espero dute. Bistan dena, beste norbaitek parte hartu nahi badu, eta bakarrikari bada bere etxean lanean, edo beste elkarte batek euskaraz lan egiten duen beste elkarte batek nahi bali badu gurekin etorri, bistan dena idekia dela. Ekonomikoki biziraun alizateko 8 elkartek proiektuan parte hartzea nahiko lukete. Baxe Nafarroako hiriburuan, hainitzen irria espainetan, Donediakue bideen ondorio ekonomikoak direlata. Il y a une grosse économie qui tourne autour du chemin à Saint-Jean-Pied-de-Port. Udaberrian mundua ibili da, Korea, Taiwan edo Amerikako bisitari dirudunak, garazta hainitz, horri esker bizi da, ostatuak, aterpetxeak, herri askok nahi lukete gauza bera izan. Nik iten dut bakarri 30 euro. Misekin, askariaekin, goxoan. 30 urte beilariak errezebitzen dituela, karrika nagusian duen etxean, ongi etorria eta diru iturria. Jakizazu bai, etzen goizetan haide da, bostonetan jekitzen diela behar da askaria prestatu, Askaria eta hobiakin eta gambarakin eta miseak eta gisatzen dutenek. Urtean 60.000 beilari pasatzen dira hemendik, beren ekarpena 1,1 euro baino gehiagokoa da 1.400 herritar berzerik ez dituen herriuntan. Goiz-goizetik mundua dator Donibane Garazirat. It's more expensive than 15 years ago. Aleman hau maiz dabil bideetan barna, baina orain duela zenbait urte, baino karioagoa da. 1,000 euros for the Spanish part. Il y en a pour toutes les bourses. Maila guzietako jendeek egin dezakete, batzuek hotelak nahiago dituzte, aterpetxe publikoak ere, emaitzak ere umilenentzat. The money, I don't care about money. I don't think it's going to be expensive. Lehen aldia da Amerikarra hau heldu dela, dirua eta prezioak bostasola. Nosotros que somos de Madrid, hay días que te cuesta desayunar por aquí más que en el Paseo de la Castellanas. Tokika, batzuetan kafea Madrilen baino karioagoa da. Donibane Garaziko ageragunean argi dute ibiltariek ondorio onak uzten dizkiote lan gure lujaldeari. Eskolegiari eta Baixo Nafarroari eta hemen pasaia bizten dena, biziki hon egiten dugu. Diendia konten dira, pasatzen da, egun badira egunak, boste egun pelerrekin hemen pasatzen denak, eta horrek behar dute edan eta jan eta bon. Dio ez komersantak ez dira denak ez da denendako untsa, ez dute pizu den gauzak ez duzte hartzen albon jateko zeit eta zeit guke batu, zeit etxeat gauza txipiak zakuian ez hartzeko untsa da, baina sobera gauza pizuik ez dute gio bada denetak, zonbait bi egunez gelditzen dira, Garazi eskualdetiko geagarat buruz doazenek argi dute zakuak eta eramateko garraioaren prezioa emendatu dela azken urteetan. Que hay los albergues 13 euros, 15 euros. Sergio Kataluniatik dator, 13-14 euro ordaintzen ditu aterpetxeetan, egunean 40 euro. 40 euros al día, no poco más, Il a fallu se racheter des vêtements. Saran bizi den emazteunek gogoratzen du jantzi eta oinetako egoki berriak erosi behar izan dituela. Urrunetik heldu dena sosegin heldu da, hurbilekoa da gutixoekin. Emada pasaia izan da aniz jende apilian eta maiatzean, oa etipitu da, biskeat, ekein eta usteila hola izaten da, agorriletik goiti berriz ondiena buhulian da, eta bada jende nahiko. Zomat jende heldu zaizu egunean hona? Egunotan 200 bat egunean, eta buhulian izaten da, egun batzu, bospose egunean izaten dianak.
Zu, Jean Michel, egun guziz egiten ziren? Egun guziz, non ez da misiki demora txarra, non ez da naizera untxeagari, edo elurra untxeag, ordean eniziten. Beste ez emeniz, egun guziz. Hau da, zure ostatua, noiztik? Hamabigarren urtea aigela. Laborantzaten launtzeko biziki hona da. Laborantzaten hona. Juntai beretik ez gira bizitzenan, laboraria badu lanik aski bere laborantzate bizitzen, eta biek bat iten duten ondo. Eta bideetan barna erraten den bezala beraz, ongi ibili, buen camino.